Aurrez prestatutako janaria gero eta gehiago ikusten dira supermerkatuetako apaletan. Daramagun bizimoduaren arritmoak eta estiloak maiz bultzatzen gaituzte era horretako jakiak erostera. Eta behin erosita, janari horiek freskoak eta kalitatekoak izan daitezen eskatzen dugu. Eta eskatzen hasita, haien iraungipen data luzea izan dadila. Oiartzungo Xardeska enpresa behar horien jakitun, lanean buru belarri jarri eta jada ahora eraman dezakegun soluzio bat asmatu du. Sukaldatua, ontziratua eta hozkailuan 6 gradu inguruan dagoen produktu batek 7 eta 15 egun artean iraungo du jateko moduan. Hala ere badirudi produktu horien iraupena nabarmen luza daitekeela. Horixe da hain zuzen ere Oiartzungo Xardeska enpresak azken hilabeteetan martxan jarri duen ikerketa. Elikagaien iraungitze data ahalik eta gehien luzatzea da ikerketaren xedea, beti ere sukaldatutako produktuek kalitatea galdu gabe. Dagoeneko 50 bat plateretan lortu dute kontserbagarri eta gehigarririk erabili gabe iraupena 2 hilabetez luzatzea. Haien eguneroko borroka bakterioen aurkakoa da, bakterioek hondatzen baitute janaria. Bakterioen bizialdia, funtzionatzeko modua eta ugaltzeko behar dituzten ezaugarriak ezagutzea da helburua. Bakterioak garatzeko erabiltzen dituzten bideak eten nahi ditugu. Gustatzen zaien temperatura, janaria eta ura kendu behar dizkiegu, eta jasango ez dituzten temperatura altuak ezarri. Bide horiek guztiak erabilita, haien hazkundea etengo dugu. Baina zer prozesuren bidez lortzen dute behar beste bakterio deusestatzea janariak 2 hilabete iraundezan? Janariari ezartzen dizkioten temperatura aldaketa bortitzetan dago gakoa. Orain ja bakailuaren ikerketa egingo dugu, bakailua pil-pil erara. Eta orduan hemen emango diogu egiteko egosi bat, 80 gradutara minutu bat prozesatuko dugu autoklabe honetan. Lo único hemen geratzen zaigu 130 bat bezala eginda. Edozein jatetxetan ez bezala, Xardeskan platerak guztiz amaitu gabe irteten dira sukaldetik. Izan ere, bakterio kopuru handia hil ahal izateko, janariak temperatura aldaketa bortitzak jasango ditu prozesuan zehar. Bideo hori amaitutakoan, jakia behar bezala eginda egon dadin, sukaldean ez dute platera guztiz sukaldatu behar. Janaria ontziratu ostean, platera bero bidez zigilatuko dute. Oxigeno guztiak kenduko diote eta hala bizitzeko oxigenoa behar duten bakterioak akabatuko dituzte. Ondorengo erronka bizitzeko oxigenorik behar ez duten bakterioak deusestatzea da. Horretarako 65 gradutik gora berotuko dute janaria pasteurizazio prozesuan. Jarriko dizkiogu 80 gradu bapore osoan. Zergatik 80 gradu? Nahi ditugu 80 gradu heltzea produktu erdian. 80 gradu ematen gaitu, egin ditugun proba bakoitzarekin eta esaten digu arraiak gutxi gora bera denak abatzen dugula. Janaria 65 graduan jartzen badut, 20 segundo beharko ditu. 75 graduan jartzen badut berriz, 15 segundo beharko ditu, eta 80 graduan jarriz gero, 3 segundo nahikoak izango dira. Hala, produktua alden gutxiena hondatuko da. Produktua hondatu gabe, ahalik eta temperatura altuenean jartzea da ikerketaren gakoa. Plater bakoitzari dagozkion temperatura eta denbora zehatzak bilatu behar zaizkio. Jakiak, haragiak zein arrainak, bakoitzak bere bakterioak eta bere mikroflora ditu. Eta bakoitza temperatura eta hezetasun maila batzuetan garatzen da. Horregatik, jaki bakoitzak bere temperatura tratamendu zehatza behar du. Jaki bat 120 graduan 20 minutuz berotuz gero, esan dezakegu esterilizatua dagoela. Pasteurizazio prozesuan temperatura horretara gerturatuz doazen neurrian, geroz eta bakterio gehiago deusestatuko dituzte, eta produktuak iraungitze data luzeagoa izango du.
Esterilizazioarekin 5 urtez egoera onean iraun dezakeen produktu bat lor dezakegu, hotzik behar ez duena eta etxeko janari gordailuan jaso dezakeguna. Ia nahi beste iraun dezake. Baina temperatura horietara jarrita, gure produktuek ez dute kalitatea mantentzen, desegin egiten dira. 5 años, si nos dura 2, 4, 6 meses, ya nos es suficiente. Sukaldatutako bakailauak beste aldaketa bortitz bat jasango du ordea. Hozkailu berezi batean 80 gradutik 5 gradura jaitsiko diote temperatura ordu erdian. Hala, pasteurizazioa gainditzea lortu duten bakterioak hotzaren eraginez mugitu ezinik geratuko dira. Hortik aurrera ezinbestekoa da hotz katea 4 graduan mantentzea. Jakiek prozesuaren bidez lortutako 2 hilabeteko iraupena manten dezaten. Bi hilabete pasabirenean, sukaldatutako platera jateko egoera honean dagoela egiaztatzeko, laborategian probak egingo zaizkio. De bacalao, de sardesca. Muy bien. Alderantzizko prozesua jasango dute bakterioek laborategian. Hau da, kontsumitzaileak jakia hozkailutik ateratzen duenean zer gertatuko den irudika dezakete. Ugaltzeko behar dituzten baldintza egokiak eskaintzen dizkiegu bakterioei. Beroa ematen diegu, bakterioek giro beroa behar baitute, janaria ematen diegu, baita hezetasuna ere. Eskuartean ditugu Xardexkan prestatutako bakailau laginak. Prozesu guztia bete dugu, eta laginak beharrezko temperaturan mantendu ditugu. Bakterioak egon balira, gure begiez ikusiko genituzke orain, ez genuke mikroskopioaren beharrik izango. Bi plaka hauetan, 2 bakterio moten adierazleak ditugu. Aerobioentzat plaka hau eta enterobakterioentzat, hau da anaerobioentzat beste hau. Bakterio hauetan ez da ezerrazi eta horrek esan nahi du gure prozesua bide honetik doala. Horixe izango litzateke jakiak behar baino bakterio gehiago izango balitu, laginak izango lukeen itxura. Emaitzak eskuetan dituztela, produktua hozkailu kamioi batean merkaturatuko dute. Xardexkak dagoeneko beste plater bat du merkatuan, baina oraindik beste asko bitu ikertzeko.